Ordu honetan amabietarako zegoen eta iragarria ekitaldia banatuko da eta esango da eta emango da Eusko Ikaskuntzaren Manuel Lekuona saria Beasainen. Eta esan dugu, ezagutuko dugula zein den saria jasoko duena, eta hori Antxon Agirre Sorondo da. Aitziber Salinas, kaixo egunon. Kaixo egunon. Eusko Ikaskuntzatik 10 salto eginda. Hementxe da Aitziber, apurtxo bat Antxon Agirre Sorondo ezagutzen lagunduko diguna, eta Manuel Lekuona sariaren berri ematen ere bai. Ia ziltzen. Hori da. Antxon Agirre. Duela urte bete inguru, eta bere irudia, sari berezia da, normalean hartu egiten dutelako saritu, baina kasu honetan aurten ez dela izango, eta Antxon Agirre Sorondori emango zaio sari hau, gainera epaimaia ere berezi izan da, epaimaiaz gain, ofizialaz gain, instituzionalaz gain, bozketa egin delako, bai bazkide, bai zaletuen artean, web orriaren bidez, eta Antxon Agirre Sorondori ematea erabaki da, etnografo, ikerlari, ondarearen defendatzaile, bidaiari, oso profil luzea, zabala du, eta bere parte oso garrantzitsua pasadu kulturaren adierazpideak jasotzen, errotak, egurrezko ontzia, jaierrikoiak, ermitak, denetik. Zerrenda oso luzea du, bai argitaratu dituen lanei begiratuta, bai oraindik argitaratu gabe dituen materialei behatuta, pentsatzen dugu, etorkizunean ere fruitu gehiago emango dituela. Bai, berak utzitako lanak argitaratuko dira etorkizunean. Ikusiko dugu, pentsatzen dugu, espero dugu, norbaitek hartuko duela lan hori. Langilea amorratua omentzen, ez? Bai, eta bilduta duen material guzti hori ikusteko aukera izango dugula. Ez ezagun esperantza galdu. Bai, hori da, Ilondoko saria jasoko du Antxon Agirre Sorondok, orantxa 12etan, hasiko zen ekitaldia, han daukagu, Jose Mari Belez de Mendizabal? Ez du joaterik izan, baina bere omenaldi txikia egingo du gurekin, Antxon Agirre Sorondori buruz. Oso ongi ezagutu zuelako berak, ez? Hori da, bere ikasle garaitik ezagutu zuen, eta ondoren ere, berarekin lan egiteko aukera izan zuen, bai Jose Miguel Barandiaran Fundazioan, bai Eusko Ikaskuntzaren Euskonius aldizkarian, eta horregatik fundazioko lehendakaria eta Euskonius aldizkariko zuzendaria dugu gurekin, esan bezala, Jose Mari Belez de Mendizabal. Bai, hortze daukagu, telefonoan daukagu zai, uste dugu behintzat. Jose Mari, kaixo egunon? Egunon, bai. Bueno, zuk gu ongitazu. Bueno, primeran. Esan dugu, gaurko sari honek Antxon Agirre Sorondori omenalditxo bat egiteko ere balioko du, ez da? Merezi zuen gizonak, dudarik ez dago. Merezi zuen bizirik hartzea. Bai. Izan balu asko beto. Bai, baina... Merezi zuelako, baina, aukerarik ez dago, ez da? Urtean behin bakarrik saritzen da, personaje bat, eta, zerrenda luzia da, gainera beste gauza ba, gainera, Antxon oraindik oso gaztea zen, eta oraindik errekorrido handia zeukan aurretik lan egiteko, Aitziberrek erak izan duen bezala, lan asko eta asko dugu ondion argitaratu gabe, ez da. Eta bera, ura zen zer, ez da, Antxonen helbururik handinetakoa hain zuzen ere divulgatzea berak ikertzen zuena, ez da, eta, orionez edo zoritxarrez oraindik gauza asko dago, eta nik uste bere karpena, bere legatua oraindik ezagutzeko daukago, ez, dena. Jose Mari, lan berezi egiten zuen Antxonek, ez da dokumentazioa hartu, bildu, eta gero emaitza txikiago eman, ez, edo gauza txiki hoiei begiratu ematen zion, zuk gaztetatik ezagutu zenuen, ez dakiz zer azpimarratuko zenukean? No, nik ezagutu nuen gaztetatik, baina beste gerra batzuetan, ez da? Nik oraindik sartu gabe nengoen bizitza honetan, edo mundu honetan, eta bera ere bai iaia sartu herria, esan ere, 70ean, ez da, izan zen elkar ezagutu genuela, hain zuzen ere euskarazko klaseak hartzen, ari ginela, biok nosteko eutegen, ez da. Zeraz banatuko nuken beraren aldetik, dudarik gabe bere lanerako kapazitatea, ez da, nik uste dut alde horretikan ikaragarri, ez da, langilea zela, askotan nik txantxetan esan izan dut, tamainaz alderatu beharko bagenu berak egindako lana, ikaragarria, izan 2 metro inguru zeukane Antxonek, ezta? Eta sekulako gorputza, ezta? Eta dena zen lanerako, bere metodologia, bere sistemarekin, bere, esango nuke askotan bakartasunetik, izan ere lan asko egin izan du
pues bera bakarrik Euskal Herriko bide guztiak zapalduz, bere makinarekin, bere kuadernoarekin. Bai, zeba omen zeukan gainera interes berezia euskal gaietarako, ez? Dudarik gabe, bai, ure zen. Berak esaten zuen zenbat eta gehiago ezagutu urruneko kultura hainbat eta hobeto ezagutzen zuen berak ere zer ez da beria. Edo norberarena, edo berari zegokiona, eta bera zegokiona berak garbi zeukan hemengoa. Eta hemen egiten zituen ikerketa horiek ze eratakoak ziren, zer ikertzen zuen? Bai, gehien bat, nik ezak nukean, etnografia dela, gehien, oroar ez da hartu, eta berak jorratutako lana, ez da, zera etnografia, antropologia, eta gero baita ere historia, ez da, nola baita zatearen etnohistoria, da. Izan ere, okerrez banau, 15 bat liburu edo ditu Gipuzkoako herritako etnohistoriarekin, ez da, alde horretik oso espezializatua zen, baina, zer esanik, bere lanean, nik azpimarratuko nituzke esate baterako bilan nagusi, beraren aldetik. Ziurazki Fundazion Barandiaranekin zer ikusirik izan zutelako. Eta bada hain zuzen tratado de molinologia, los molinos en Gipuzkoa. Errotak, bai. 1993an Barandiaran beka irabazi zuen Antxonek eta gero liburu bat atara zen, eta hain zuzen txantxetan ez bada ere, askotan esaten zaio, Biblia sakratua dela, liburu hau, zerbait, hemengo batez Gipuzkoako errotei buruz zertxo baite jakin nahi duen guztientzat, ezta. Hori alde batetik molinologia edo errotak, ezta, eta bezaldetik ere, eta Gipuzkoari zegokionez baselizak. Bera, hain zuzen ere, berlein komentatu dudan, bere kapazidadearekin iritsi zen bosteon inguru baseliza katalogatzera eta ikertzera, eta guzti hori eman zuen argitara zuzen beste Barandieran beka baten bitartez. Eta denetara joan egingo zen, informazioa biltzera, eta ez, bidaiaria omentzen oso gizona. Bai, eta, bidaiari, eta hori ere azpimarratu behar da. Izan ere, bidaietan ikasitakoa, bidaietan ez bakari barne edo amengo edo Euskal Herriko bidaietan, baita ere mundu osoan egin zituen bidaietatik zekarren ekarpen edo informazio edo dokumentazio, bai materiala zein inmateriala ere, gero berak alderatu egiten zuen hemengoarekin, ezta? Eta horregaitik bere lana etnografia, etnologia bihurtzen zuen, konparaketa bat egiten zuen ere beste herrietako usadioekin, ohiturekin, eta horrek beste dimensio bat ematen zion bere lanari. Nik esango nuke alde horretikan kapazitatea ikaragarria zuela, hain zuzen beste herrietan antzematen zuena ona ekartzeko eta hemengoarekin konparatzeko. Gero, aipatu ditut errotak eta aipatu ditute baselizak, baina zer esanik ez, bere lan ikaragarri horretan, esate baterako hilerriak, bere etxea sartzea, Donostiako bere etxea sartzea, eta han aurkitzen zenitun, hainbat hilarri, ez da. Museo baten tankerakoa izango zen? Tankerakoa ematen zuen bere etxea, bai. Alde guztietatuko gauzak zituen, bai hoiek, bai zera estatuak, bai, berak munduan zehar aurkitzen zituen gauzak. Gero, kanpaien gainean ere bai, kanpaiak, zenolako kanpaiak izaten ziren, diren Euskal Herrikoak, zenolako, zeintzu ziren kanpagileak, eta bat, horre oso lan sakona egin zuen. Badago beste puntu bat oso interesantea etnogastronomia edo esan genezakeena, ez da? Eta hori esate baterako Eusko Newsen lan asko egin zuen aldorretikan, esate baterako gariaren historia, herri honetan, ardoaren historia, gero Jakolina, eta abar, eta aldo horrekin oso aberatsa zen. Hori guztia gainera aterata bai artxibotatik, inor begiratu gabeko paper horietatik, eta jendeari entzun da, ezta, elkarrizketa?
Bai. Eta hortarako trebezia berezia zuen, ez da oso gizon, no, esango nuke, bekoki zabaleko gizona zen, eta beti zabalik zegoen edozein jari hori aurre egiteko eta xurgatzeko, ez da. Eta berak kapazitatea zeukan besteari lagun urkuari entzuteko eta aditzeko, eta gero berarekin, berareko konfiantza horrekin, hain zuzen horri esker lortzen zituen hainbat eta hainbat datu eta hainbat dokumentazio, ez da. Eta nik uste dute, artxibuetako lana baldin bada importanteagoa zen, bestearekiko, lagun urkoarekiko zuen, harremanetarako zuen kapazitate horri esker, ez da. Gainera divulgatzaile zino beha omen zen, ederkitz egiten zuena, eta hori dena, eta askoz gehiago zen Antton Agirre Sorondo, esan dugun bezala, oraintxe 12etan hasita, ekitaldia egiten ari dira, Manuel Lekuona saria banatuko dute, Eusko Ikaskuntzaren sari hori, 83tik banatzen dena, baina aurten, Aitziberg esan duen bezala, zabalagoa eginda galdeketa, eta esan dezagun bozketa, eta gizon honen aldeko atera da saria ematea. 12etan hasita, Martin Garitano, Gipuzkoako aldun nagusia, Iñaki Dorronsoro, Eusko Ikaskuntzako presidentea, Koldo Agirre, Beasaingo alkatea, izango dira ekitaldi horretan, eta gero bukatzeko musika pixka bat, Amaia Zubiria eta bere semearekin gauza lasai bukatzeko. Handa Lander Izagirre, eta ekarriko dizkiguan esandakoen berriak, eta ekitaldi polita izango da, inguru zoragarrian, gainera, bera ere lanerako askotan izan zenan, ez da, Jose Mari, igartza holetan ikusi dugunez, beraz jasoko dugu hango berri. Eskerrik asko gure deiari erantzutegatik, Jose Mari Belez de Mendizabal, beste behin ere. Ongi pasa azte burua. Agur, eskerrik asko. Agur. Eta zuri ere gauza bera, Itziber, eta ondo iruditzen baldin bazaizu, 15 egun barru, Eusko Ikaskuntzako beste altxor bat ekarri guzu, mesedez? Hementxe izango gara. Eta joango gara apur bat inguratzen Eusko Ikaskuntzara eta Eusko Ikaskuntzak gordetzen duen jakintza horretara ere. Saiatuko gara. Ongi pasa azte burua. Ondo izan.